Kasu honetan, Donostiatik etorri zaigu Maria Navarro Gazteazoro. Bera Ramon y Cajal ikertzailea da, Donostia International Physics Centerren 2023-tik. Baina, oneraino iritsi baino lehen, munduan zehar ibili da. Bera 2010 urtean, Kopenhagera joan zen, bertan fizikako ikasketekin jarraitzera. Gero, Danimarkan 2016 urtean doktoretza bukatu zuen, eta handi geroztik, doktoretza ondoko formakuntzarekin jarraituz, 3 urte Minneapolisen egon zen, eta 3 urte Erroman Marie Curie fellow bezala. Bere ikerketa, eta ea hau ondo esaten dudan, material kuantikoen inguruan teknika teoriko berriak lantzea da, eta zehazki supereroankortasun exotikoa eta korrelazioa material kuantikoetan. Nik hori zer den ez dakit, baina seguro berak oso ongi azalduko digula, beraz berari emango diotitza. Bale, mila esker, lehenik eta behin, eskertu nahiko nituzke antolatzaileak hemen hitzaldi bat emateko aukera emateagatik, eta gaurre fisika kuantikoari buruz egingo dugu berba, bale? Suposatzen dute zuetako askok ez duzuela inoiz halakorik entzun, orduan poliki-poliki joango naiz. Ez dakit galderen kontua nola egiten den, bukaeran edo... Bale, bukaeran. Galderarik badaukazue, gero saiatuko naiz gauzak azaltzen orduan. Hori, lege klasikoetatik harago material kuantikoak. Orduan, gaurko agenda zein da. Lehenik eta behin hori esan dudan moduan, sarrera bat fisika kuantikoari buruz, azalduko dizkizu eta apur bat bere ezaugarri bitxiak edo ezaugarri eroak. Gero sartuko gara zer dira material kuantikoak, eta azkenik emango dizuet material kuantiko bitxi baten adibide bat, direla supereroaleak. Orduan, zer da fisika kuantikoa? Esaldi batean, fisika kuantikoak egiten duena da mundua bere eskala txikienetan, demagun atomo gutxi batzuk edo eskala subatomikoan, nola funtzionatzen duen aztertzen du. Ez dakit entzun duzuen erreinu kuantikoan partikulak uinak direla, uinak partikulak, horri buruz zer esango dut gero. Eta normalean gertatzen dena da guk egunerokotasunean daukagun intuizioak ez duela funtzionatzen, gauzak ulertzeko. Baina, esan beharra dago, ez dela eskala txikietan bakarrik gertatzen den gauza bat. Gero eta teknologia gehiago ditugu, teknologia kuantikoak, konportamentu kuantiko arraro hauetan oinarritzen direnak. Orduan, ezin dezakegu esan, gauza hauek, atomo gutxi batzuen kontua dira, eta ni mundu makroskopiko honetan bizi naiz, eta ez du asola. Gaur egun gero eta esanguratsuagoa da teoria hauek ulertzea. Orduan, hasiko naiz, agian fisika kuantikoaren ezaugarri funtsezkoenetariko batekin, eta horretarako txanpon klasikoa eta txanpon kuantikoaren jokoa erabiliko dut. Orduan, demagun, airera jortitzen dugula txanpon bat, eta zein izango da emaitza. Badakigu gure munduan, txanpon normal edo klasiko batean, izango da aurpegia edo gurutzea. Orain arte dana intuitiboa. Fisika kuantikoaren da fisika klasikoaren arteko funtsezko aldea da, txanpon kuantiko bat botatzen badugu, txanpon kuantiko bat baldin badugu eta nahi badugu jakin zein den horren egoera, txanpon horren egoera, ez da aurpegian edo gurutzean egongo, baizik eta gainazarmen batean, superposizio batean deitzen zaio, bai? Orduan, demagun neurketa bat egiten dugula, eta txanpona kuantikoa da egon daiteke.
€70 aurpegi, €30 gurutze, edo beste edozein kombinazio. Orduan, ezaugarri hau, txanponaren egoera deskribatzeko guztiz zilegia da. Eta hau ez da, edo, jarriko dut adibide bat lehenengo, non gertatzen da hau? Zergatik, zer da txanpon kuantiko baten adibidea? Elektroiaren espina. Espina da elektroiaren, edo partikula askoren ezaugarri bat, ezaugarri kuantiko bat, eta espina egon daiteke, txanponen moduan, esaten da normalean, gora edo bera, baina ez bakarrik, gora eta beraren edozein kombinaziotan. Eta nik elektroi bat deskribatu nahi badut, espinaren ezaugarri horren egoera deskribatu nahi badut, gaina zermen hau erabili behar dut. Eta eunekoak ari naiz erabiltzen, 10%, eta bakarrik zehaztu nahi dut, apur bat konkretu esan nahi dut, hauek ez direla probabilitate teoriak ohiko zentzuan. Hau da, ez dudala egoeraren ezjakintasun bat, adibidez, hartzen bauzue telefonoa, begiratu eguraldia, eta gero esango izue orain telefonak, gero 20% probabilitatea dagoela euria egiteko. Zer esan edu horrek? Ez dakigula, zehatz mehatz, ur partikula bakoitza odeietan non egongo den, eta orduan ez lehitzen diogu probabilitate bat, eta horrek islatzen duena da egoeraren gure ezjakintasuna. Hau ez da fizika kuantikoan gertatzen dena. Fizika kuantikoan ez dakigula elektroiaren egoera zehatz mehatzein den, baizik eta ez elektroiaren egoera funtzean da 100 ez dakitzen bat gora eta 100 beste ez dakitzen bat bera. Hori lehenengo puntua. Eta azkenengo gauza, erronka intelektuala, hemen jarri dut. Ze gertatzen da, matematikoki gauza hauek oso argi daude, eta gertatzen dena da, saiatzean interpretazioak egiten, zer esan nahi du honek, gure errealitateari buruz ari garenean, hortik datoz erronka gehienak eta naste borraste gehienak eta gero ikusiko duzue zergatik dinodan. Hau, matematikoki dana dago oso argi, baina gero zer esan nahi du elektroi bat egotea gaina sarmen batean, gure realitatearekiko. Orduan, bigarren aspektu arraro bat. Hartzen baduzue fizika kuantikako edozein liburu, edozein liburu, esperimentu simple bat aurkituko duzue, deitzen zaio zirrikitu bikoitzaren esperimentua, eta oso liburu danatan ateratzen da, oso ondo ikusten direlako fizika kuantikoaren ezaugarri arraro guzti hauek. Orduan, zertan datza esperimentu hau? Demagun, elektroiak jaurtitzen dituen zeo zer daukagula, elektroi kaneoi bat. Gero, partikula hauek igortzen dira, eta beste esi bat daukagu zirrikitu birekin. Orduan, elektroiak igaroko dira, zirrikitu batetik edo bestetik, eta azkenik, esi horren ostean, daukaguna da pantaila bat elektroi hauek detektatzeko. Easy peasy, oso simplea. Orduan, elektroiak igortzen duen zerbait, pantaila batean moztutako bizirrikitu eta bestaldean detektagailu bat. Beraz, elektroiak jartitzen dituzu, kanoi honekin, zer da ikusiko zenukena pantailan. Pentsa dezakeguna da, hasiera batean, elektroia direla balen moduan, partikulak, tenis pilotak, nahi beduzu. Orduan, elektroiak pasako dira zirrikitu batetik edo bestetik. Imagina dezakezu apur bat desbideratuko direla, zirrikitu baten alde batean joten ez dakitzer, baina jende gehianak pentsatuko lukeena da zirrikitu bakoitzaren aurrealdean izango dituzula elektroi mordoa. Zirrikitu batean eta bestean, halako zeo zer. Orduan, elektroi asko hemen, beste asko hemen, eta erdian esedez.
Hori da klasikoki espero genuena. Zer da gertatzen dena? Hau ez da gertatzen dena, hainbat alditan eginda esperimentu hau, urte askotan, talde askotan, eta gertatzen dena hau da. Oso eredu berezi bat ikusten da, halako bandak ikusten dira, eta banda urdinak izango litzateke elektroi asko dituen guneak, eta banda txuriak elektroi gutxi edo ia bat ere ez dituen guneak, eta hauek tartekatzen dira. Orduan, zer da gertatzen dena, zergatik egiten dute elektroiek hau? Eta fizikari batzuk konturatu ziren, aspaldi hau, halako eredua lortzen dela, uinak bidaltzen badituzu, eta uinak esaten duanean, ez dakit, urrolatuak edo zein uin. Bidaltzen badituzu bi zirrikituaren aurka, lortzen den patroia nire deitzen zaio interferentzia patroia, hori da lortzen dena. Orduan, behin hau onartzen duzula, uinak bidaltzen baditut, zer da, hau oso ondo ulertzen da, ez dakit 18. mendetik, hau fisika klasikoa da nego duzu. Orduan, zer da gertatzen dena, bidaltzen dituzu uinak, eta zirrikitu bakoitza bihurtzen da uin berrien iturri, eta orduan, bi uin iturri dituzu, eta gertatzen dena da, uinek egiten dutena da interferentzia. Eta interferentzia, ez dakite inoiz entzun duzuen, baina nahiko erreza da ulertzea, egiten duzuna da puntu batean jarri, eta zelan heltzen da lehenengo uina, ona, adibidez, gailur batekin heltzen bada, zelan heltzen den bigarren uina puntu berdinera, demagun ondo batean gertatzen bada, heltzen dela, eta kasu hortan gertatzen dena da kantzelatzen direla. Honi deitzen zaio interferentzia suntzitzailea. Beste puntu batean gertatu aldena da biak heltzen direla gailur batekin, eta kasu hortan gehitzen da. Orduan, lehenengo kasuan ez da uinik heltzen, ez da amplitudirik heltzen, ez da elektroirik heltzen, eta beste kasuan elektroi pile bat heltzen dira. Honi deitzen zaio bigarrenari interferentziara ekitzaia. Eta modu honetan pentsatzen badugu, uinen zentzuan pentsatzen badugu, oso erreza da ulertzea, elektroiek, eredu hau lortzen dugula, ez? Orduan, zer esan nahi duenek, zer esaten digu esperimentuenek, partikulak jaurtitzen dituela, elektroiak partikula direla, eta partikulek uinen jokaera bat erakusten dutela. Orduan, honi, ez dakit noiz baita entzun duzuen, uin partikula dualtasuna deritzo. Eta, hau interesgarria da, eta oso arraroa, baina orain dator niretzat arraroena den beste propietate bat, dela patroi berdina lortzen duzula, elektroi hauek, kainoitik, banan jaurtitzean. Botatzen duzu elektroi bat, detektatu non jotzen duen pantaila, gero beste elektroi bat, eta horrela. Orduan, uin baten moduan jokatuko du elektroi honek, badirudi elektroi bakoitzak bi bide hauek arakatzen dituela. Eta esperimentu hau, esan beharra dago, ezin dela lege klasikoekin ulertu edo azaldu edo ez. Orduan, errealitatearen irudi oso bitzia bihurtzen da hau, ze elektroi bakoitzak nolabait, komila artean, eta honek dakar arazo asko, nolabait, bide guztiak, bide posible guztiak, kainoitik, zirrikituetatik, eta pantailara heltzen diren momenturate, bide guzti horiek uin bat balitz moduan arakatzen ditu. Gero, bere buruarekin egin behar du interferentzia, bide hauetan zehar, gero erabakitzeko pantailan non bukatu. Orduan, zer esan nahi dugu nolabait esaten dudanean? Bi aspektu mentzionatzen dira normalean. Lehenengo aspektua da matematika edo kalkulua. Pantailan ikusiko duzuna azaltzeko,
kalkulo bat egin daiteke, kalkulu matematiko bat, eta nahiko simplea. Eta zer egiten da kalkulu honetan? Bide bakoitzari, tanioitik zirrikitu bat eta pantailara heldu arte, bide bakoitzari esleitzen zaio zenbaki konplexu bat. Eta suposatzen dut zuetako askok ez duzuela inoiz zenbaki konplexuak topatu zuen bizitzetan. Orduan, modu oso erraz bat zenbaki konplexuak ulertzeko da, nik entzun dudan modurik errazena da, halako erloju baten moduko. Orduan, zenbaki konplexu batek dauka orratz bat, amplitude bat, eta gero fase bat. Egon daiteke 12, 2, ordu 2, 6, eta bar. Orduan, egiten dena da, bide bakoitzean kalkulatzen da zenbaki konplexu honen evoluzioa, zelako fasea izango duen, pantailara heldu arte, eta batu egiten dira bide guztien erloju orratz hauek. Puntu honetan, bide guztiak, eta bar, demagun, orain berriro bueltatuz interferentziaren kontura. Erlojuetako bat, bide batetik heltzen bada 12, eta beste erlojuetako bat heltzen bada beste bide batetik 6, kantzelatzen dira, eta orduan hor egongo litzateke, ez da elektroik egongo, bale? Orduan, guzti hau da esateko errezetan matematiko oso nahiko simple badagoela, badakigula nola kalkulatzen, kalkula egiten duzu, eta esperimentuak esaten duena lortzen duzu. Punto. Orduan, zer da, noiz dator arazoa? Noiz sortzen da arazoa? Guzti honek zer esan nahi duen bilatzen duzunean. Saiatzen zarenean galdetzen matematika baino ez da, edo benetan esan nahi du honek elektroiak bide posible guztiak benetan arakatzen dituela. Eta zer esan nahi du horrek gure errealitatearekiko. Orduan, gaur egungo fizikari askok esango lukete, bai, hau dela gure errealitatearen deskribapen zuzena, eta elektroiak bide guztiak arakatzen dituela. Ez dakit noiz baiten duzuen multibertsoen kontua eta hori, hemendik dator, ez naiz horretan sartuko. Eta polemika asko egon da, interpretazioak deitzen zaie hauei, eta ez dakit duela, igual 50 urte, esaten zuten fizikari askok ere, esaten zuten, bueno, matematika daukagu, egiten dugu kalkula, kalkulu honek funtzionatzen du, eta jazta, ez gara sartuko, azkenean hau da, elektroien mundua, mundu atomikoa, subatomikoa, dana delaka. Zer gertatzen da, gaur egun azkenengo hamarkadan, ez dakit entzun duzuen, badauzkagula ja teknologia kuantikoak, konputazio kuantikoak eta lakak. Orduan, bihurtu da, esanguratsu agian gauza guzti hauek eta interpretazio guzti hauek ondo ulertzea. Eta hor esango nuke oraindik ez dagoela kontsentsu bat fizikarien artean. Matematika funtzionatzen du, baina zer esan nahi duen gure realitatearekiko. Hor dago gako bat. Honekin esango nuke fizika kuantikoaren sarrera bukatzen dudala, badakizue fizika kuantikoari buruz nahikoa. Eta esan bezala hori, mundu txikian ze gertatzen den ulertzeko erabiltzen dugun framework bat da. Eta zer da material kuantikoekin egiten duguna? Propietate arraro guzti hauek ekartzen ditugu lehen planora, materialetan. Eta lehen planora ezaugarri bitxi hauek behin ditugula, idealena izango litzateke hauek kontrolatzea gero erabiltzeko. Eta zergatik, azkenean teknologia berrietarako aukerak ematen dituelako, ez? Orduan, propietate berriak edo desberdinak dituen material kuantiko bat topatzen edo sortzen, gaur egun bebai sortzen dira laborategietan dugun bakoitzean, teknologia baterako aukera berriak sortzen dira. Eta hori da apur bat ideia. Zer nolako teknologiak? Auskalo,
oraindik gabe gauza batzuk, ezaugarri batzuk ondo ulertzen. Eta nik egiten dudana da funtsezko ikerketa edo ikerketa basikoa ditzen dena, gero beste batzuek egin gautena da ikerketa aplikatuak, gauza guzti hauek hartu eta teknologietan bihurtu. Bale, orduan, nola ekartzen dizkigute edo ematen dizkigute aukera berri hauek materialek? Esango nuke ezaugarrietako bat edo kontzeptu garrantzitsu bat izango litzatekeela materiaren egoera edo materiaren fasea. Eta material hauek egiten dutena fase bitxi edo arraro batzuetan sartu, non beste material batzuk, material klasikoago batzuk, ezin diren sartu orduan. Noizbait hau ziur nago denok entzun duzuela materiaren egoerari buruzko zeozer, hemen jarri dut adibide klasikoak, solido, likido eta gasa, baina hauek ez dira materiaren egoera bakarrak, askoz gehiago dago. Ikuste ditut batzuk zuen telefonoari begira, pantaila horietan, pantaila hauek LCD, material batez dauz eginda, LCD, liquid, crystal display, eta hori beste fase bada, kristal likidoa fasea, deitzen da zaiona, eta ez da ez solidoa, ez likidoa, beste fase bada. Eta, hau adibide bat baino ez da, beste pilo bat fase dago. Zuen, telefonotan, ia pantaila guztietan daukagu hau. Zer da gertatzen dena? Materiaren egoera klasiko hauetatik gain, elektroiek ere, elektroiak gogoratu ditugula material guztien barruan, euren faseak dituztela, eta euren fase trantzizioak. Eta zer gertatzen da, adibidez, elektroia materiaren egoera berri batean antolatzen direla, temperatura batekiko, edo presio aldatzen eta bar, eta horrek ematen duena adibidez dira imanak. Eta hauek ezagutzen dituzue, batzuek izango dituzue oskailuetan nota jartzeko da dena delakoa, jakin dezazuen, hau material kuantiko bat dela. Eta fase hau, deitzen dena fase magnetiko bat, eta kasu honetan da ferromagnetikoa, pilo bat fase magnetiko dauz, gaur egun. Fase hau, material hau egotea dagoenean fase honetan, guztiz propietate ezberdinak izango ditu, fase magnetikoan ez dagoen material batekiko. Beste adibide bat, elektroiek fase magnetikoan dauzela, agian zeo zer aldatzen duzu, temperatura, presio ez dakitzer, birrantolatzen dira eta sartzen dira supereroale deritzon fase batean. Hau da bigarren adibide bat, eta gero eman gehizuet azalduko dut apurrak zer diren hauen, zer diren material hauek. Eta fase honetan dauzela, korrontea eraman dezakete, elektroiek, korronte elektrikoa, energiarik galdu gabe. Orduan hau oso fase interesgarria da gizartearentzat aplikazio moduan eta gero azalduko da moduan. Orduan, hau bi adibide baino ez dira, 10 adibide dago, eta horregatik fizikari batzuek esaten dute material kuantiko bakoitza dela unibertso berri baten modukoa. Ze horre barruan sortzen dira partikula berriak, eta partikula hauek dituzte ezaugarri bitxiak, ezaugarri kuantikoak, beste materialek ez dituztenak. Eta interesgarriena da, oso interesgarria da bai, gaur egun saiatzen ari garela bai, egoera batzuk sortzen, non partikula berriak sortzen diren material hauetan, eta partikula hauek ez daukate unibertsoak berez ematen dizkigun partikula analogorik. Eta horretik datorri igual lapur bat kontrola eta hori. Eta propietate hori, bitxi edo ero asko dituzte material hauek. Eta gustatuko litzaidake ezaugarri, esango nuke agian garrantzitsuena azaltzea,
gertatzen dena ulertzeko zer da ulertu behar duguna, lehenik eta behin, material hauen energia egoera basuena. Eta hizkuntza kuantikoan honi deitzen zaio oinarrizko egoera. Orduan, elektroi hauek antolatzen dira eta egoera kuantiko desberdinak dituzte aukeratzeko. Eta egiten dutena da oinarrizko egoerara joan, energia gutxien duen egoerara joan. Eta oinarrizko egoera hau, honi deitzen zaio pilo bat partikula ditugunez materialetan gorputz askoren egoera kuantikoa, the many body quantum state, eta egoera hau material bakoitzean desberdina da, hortik sortuko diren partikulak desberdinak dira, eta horrek zehaztuko ditu gero material honek izango dituen ezaugarriak. Orduan, lehenengo pausua edo gauza asko ulertzeko egiten dena da oinarrizko egoera hau zein den aztertu. Orduan, labur bilduz, material kuantikoen barruan egoera kuantiko edo gorputz askoren egoera kuantikoa daukagu, partikula berriak sortzen dira egoera honetan, hauei deitzen zaie partikula emergenteak, ez dakit noizbait kontzeptu hau entzun duzue, eta ematen dizkigun ezaugarriak dira funtzean oso desberdinak, unibertsoan berez topatzen ditugunakin alderatuz, eta horregatik zenbait zientzialari ari dira azkenengo boladan esaten ziur aski material kuantiko hauek silizio iraultzaren pareko teknologia berriak sortuko dituztela. Eta zer esan nahi du honekin? Gizateriaren aroak historikoki askotan izendatu dira material teknologikoaren arabera, ez? Orduan, harri aroarekin hasi ginen, eta orduan teknologia nahiko mugatua zen. Gero metalen arora igaro ginen, teknologiak brontze aroa, burdin aroa eta hoedanak, teknologia hobeak, suposen dut horrekin adosa zaudetela, lortu genituen, aldiro. Informazioaren aroa, silizio aroa da, oinarritzen delako silizioaren ezaugarrietan, hau dira mikrotxipak eta zuek telefonetan eta portatiletan dituzuenak, hau dira erdi eroaleak, eta hori gaitasun, silizioaren gaitasunetan oinarritzen da gaur egungo teknologiarik gehiena, eta orain, esan daiteke aro kuantikoaren atarian gaudela, non teknologia kuantiko hauek, propietate arraro edo bitxi hauek saiatzen ari garen teknologia berriak sortzeko. Eta honekin gustatuko litzaidake adibide konkretuago bat ematen. Gaude jadanak espero dut kokatuta fisika kuantikoaren testu inguruan, gitxi gora bera, agian hobeto edo okerrago, baina bueno, saiatu naiz. Orduan, material kuantiko interesgarrienetariko bat, nire ustez, dira supereroaleak. Eta zergatik da hau, beste hainbat ezaugarrien artean, supereroale bat, energia galdu barik, korrontea eraman dezake. Orduan, gure eguneroko kable guztiek metalak erabiltzen dituzte, korrontea eroateko. Kobrea, aluminioa, eta bar. Eta metalak eroale onak dira, horregatik erabiltzen ditugu, ez dira isolatzaileak, eroale onak dira, baina ez dira supereroaleak. Eta horrek ze esan nahi du? Erabiltzen ditugun bitartean energia galtzen dugula. Orduan, pentsa ezazu, non nahi orain linea elektriko guzti hauetan energia galtzen ari garela. Eta energia krisi bat daukagu. Orduan,
gustatuko leitzaiake ja azkenengo minutu hauetan azaltzea pare bat gauza, lehenengo fizikaria naizenez nola funtzionatzen dute supereroaleak, saiatuko naiz hau azaltzen. Eta bai azaltzen, zergatik ez ditugu linea guzti hauetan erabiltzen, energia galerak saihesteko. Orduan, hasiko naiz bigarrenarekin. Esan beharra daukat, supereroaleak dagoeneko leku askotan erabiltzen direla, gero emango ditut adibide konkretuak, eta ziur nago zuetako askok erabili dituzuela, baina ez dakizue, orain arte ez dakizue. Baina oraindik ez dira linea elektriko guzti hauetan, hemengo kable guztiak erabiltzen dute, ez dakit, korrea aluminioa edo korrea ziurrazki. Zergatik, inork ez duelako oraindik aurkitu, eta oraindik, jarriko dut horre enfasia, supereroalerik aurkitu, kanpoko temperatura eta presiotan funtzionatzen dutenak. Orduan, zer esan nahi du hori horrek? Edo presio oso altuetan jarri behar dugula, 20 gradutan funtzionatzen du, bai, baina egin behar dugu presio atmosferikoa bider 1,5 milioi. Eta esango nuke agian 4 edo 5 ikerketa talde daudela munduan halako presioa egiteko gai direnak, orduan oso praktikoa ez da. Erabiltzen da diamantea, halako presio bat egiteko eta ez apurtzeko presioa egiten den materiala. Ez da praktikoa. Bestela, eta hau da gehien erabiltzen dena, ostu behar duzu materiala. Zenbat? Asko. Eta ostea, osteko energia behar da. Egin behar duzuna, azkenean egiten dena da alako zenbat galduko litzateke eroale normal batekin eta zenbat behar izango nuke materiala osteko. Eta batzutan gertatzen dena da ostea erabekitzen dela. Orduan, -170 gradutik bera, ostu behar dira gauza hauek. Oraindik ez dugulako berriro, oraindik ez dugulako aurkitu temperatura normalean funtzionatzen duen materialik. Eta zuek ideia bat esan dezazuen, metalezkoari guztiak ordezkatuko bagenitu, material hipotetiko supereroale hauekin, oraindik ez dakiguna zein izango den, energiaren ia 10% aurreztu genezakela estimatzen da. Eta hori da zenbaki oso garrantzitsu. Orduan horregatik, ari dira mundu osoko hainbeste zientzialari, fizikari, kimikari, nahiko interdisciplinarra da, material science deitzen da, ni barne, supereroale hobeak bilatzen, garatzen, ditugunak ulertzen, eta bar. Orduan hau da motivazioetako bat. Eta, nola funtzionatzen dute supereroaleek zergatik? Zergatik da korrontea eraman dezaketela energia galdu barik. Erabiltzen dutena da trikimailo kuantikoa. Eta horregatik hasieran azaldu ditut kontzeptu pare bat, hauek behar direlako orain. Orduan, ez dakit noizbait entzun duzuen, bi materia zati ezin direla aldi berean, leku berean egon. Norbaitek entzun du hau? Bai, ez da? Hau, erdizka baino ez da egia. Fermioien kasua baino ez da gertatzen. Gure unibertso guztian, bi motatako partikulak ditugu, fermioiak eta bosoiak, eta nola sailkatzen dira hauek, eta zelako propietateak dituzten, erabakitzen du espina. Gogoratzen duzu hasieran mentzionatu dela txanpon kuantiko hau. Ezaugarri kuantiko honen arabera, partikula batek gora edo bera izan ditzaken balio hauek baldin badira erdi osoa, hau da, 1 zati 2, 3 zati 2, 5 zati 2, zenbaki erdi osoak badira, fermioia dira, eta ezaugarri batzuk izango dituzte. Txanpon kuantikonen balioak, aurpegi eta gurutzea, izango badira zenbaki osoak, bere espina osoa da, 0, 1, 2, 3, bosoia da. Eta zergatik da hau garrantzitsua, ikutzen dugun eta eskuen artean izan duzun, eta zure gorputza,
gauza guzti hau dira fermioiak. Fermioiz osatuta dago. Eta zergatik da hori, guk ditugu gure barnean, eta materia ikutzen dugun dana, dira atomoak. Eta atomoen osagaiak dira elektroiak, protoiak, neutroiak, eta horiek danak dira fermioiak dituztelako, espin erdi osoa. Eta fermioia baldin bazara, badago arau kuantiko oso zorrotz bat, bete behar duzuna. Eta horri ditzen zaio Pauliren esklusio printzipia. Eta horrek esan nahi du, eta horrek esaten du, edo behartzen ditu fermioia hauek, bi baldin baituzu, ezin direla egoera kuantiko berean, aldi berean egon. Orduan, hemen jarri dute iruditxo hau. Demagun egoera kuantiko hau bat dela, lehenengo fermioia hor jartzen bada, bigarren fermioia dator, sistema horretara ezin da maila honetan jarri, egoera berean, beste egoera batera, jamar da, beste egoera bat, hirugarren bat, eta bar. Horregatik, bi eskuak batera jartzen baituzue, ezin dut eskuetako bat beste aldera pasatu, eta horregatik hemen nago, eta ez edita zaudete, beko solairura erori barik. Fermioien mundua, edo fermioien materia delako gure ingurukoa. Ondorio importantea ditu Pauliren esklusio printzipiak. Orduan, hori, bi materia ezin dira dara, fermioia basara. Ze gertatzen da bosoia basara? Bosoiak ez dira olakoak, ez dute Pauliren esklusio printzipioa bete behar, eta pilo bat bosoi baldin baituzu, egoera kuantiko berean egon daitezke arazorik bari, arazoa, bale? Adibidez, laser hau erabil dezaket, edo laser hau existitzen da, fotoiak, eta fotoiak dira argiaren partikula elementalak, energia pakete txikiak, esan dugu fisika kuantikoan, partikulak uina direla, uinak partikulak, argiaren kasuan berdina, argia deskribatu dezakegu partikulekin, eta partikula horiei deitzen zaie fotoia, eta fotoien espina zero da, orduan bosoia da, eta laserrak egiten duena da, trikimailu kuantikoa erabili, eta jartzen ditu fotoi pilo bat egoera berean, demagun egoera gorrian. Eta horregatik, hainbat foto dituzulako egoera kuantiko horretan, laser argia da hain distiratzua, eta kolore oso zehatz-mehatzekoa. Supereroalek erabiltzen dute trikimailu kuantiko berbera. Orduan horretarako lehenik eta behin, korronteari buruzari ginen, korrontea erabaten dute, energia galdu barik, orduan zer da korrontea. Korrontea eramaten duena materialetan dira elektroiak. Korronte igarotzen dela esaten dugunean, esan nahi duguna da, edo gertatzen dena da, elektroiak igitzen ari direla material horretan. Orduan, elektroien espina bat zati bi da. Fermioiak dira, espin erdi osoa. Baina ze gertatzen da supereroalen, eta metaletan hori gertatzen da, fermioia direla. Ze gertatzen da supereroalen barruan, elektroi hauek antolatzen direla bikoteka. Dantza baten moduan. Elektroi bakoitzak hartzen du bere bikote bat eta danak jartzen dira bikoteka. Eta bikote batean daudenean, bi fermioi, bikote hori bosoi baten izaera dauka. Orduan, orain bikoteka jartzen baitut elektroi guztiak, bikote bakoitza bosoi bat da, eta egiten dutena da egoera kuantiko berera joan, eta energia basueneko, oinarrizko egoera honetan jarri, bikote danak. Korrontea eroaten duten elektroiak, doaz binaka, eta oinarrizko egoera honetan daude. Eta ze esan nahi du honek? Korrontea garraitzen baduzu, eta baldin bazaude ja energia basueneko solairuan,
zure materialen pisuetan, kuantikoki debekatuta daukazu energia galtzea. Ezin zarelako energia galtzeko, energia basuagoko egoera batera joan behar zarelako, baina ez dago, ez da existitzen. Hau da apur bat erabiltzen duten trikimailo kuantikoa. Bosoi bilakatu, bikoteka, eta egoera basueneko egoerara joan, eta bikote horiek korrontea erbaten dute. Orain badakigu zelan funtzionatzen duten supereroalek. Eta esan bezala, ja bukatzeko, ostu behar ditugu edo presio oso handietan jarri behar ditugu material hauek, baina esan beharra dago, energia galdu gabe korrontea eraman dezaketelako hainbat aplikazioetan erabiltzen direla ja gaur egun. Gure bizitza errezagoa egiteko. Naiz eta, esan bezala, -160 gradura ostu behar diren orduan. Imaginatu zenbat energia galtzen den gure zirkuito elektrikoetan balantza positibo aterateko. Orduan, zelan ideia bat izateko, gehienak osten dira nitrogeno likidoa erabiliz, eta nitrogeno likidoaren presioa da gutxi gora bera esnearen parekoa. Orduan, ez da 0, baina egin daiteke, mantendu behar dituzu hotz. Eta izan ere, hiri handi batzuek dagoeneko erabiltzen dituzte supereroaleari hauek, energia sortzen den zentralen kanpoaldean. Zergatik, eremu hauetan korronte dentsitatea oso altua da, eta oso altua bada, galerak oso altuak izango dira. Eta orduan, Detroiten, Chicagon eta Essen da Alemanian, dagoeneko erabiltzen dira, duela ja urte batzuk, toki konkretu batzuetan, sare elektrikoetan. Gero, erresonantzia magnetiko bat egin baduzue inoiz, hau espero dut inoiz egin behar izatea, baina egin baduzue, supereroaleak erabili dituzue. Erresonantzia magnetikoak funtzionatzeko eremu magnetiko oso altuak behar dira, eta eremu magnetiko oso altuak sortzeko, elektroimanak erabiltzen dira, korronte oso altuak behar dira, eta berriro, korronte oso altuak behar direnez, galerak ekiditzeko supereroaleak erabiltzen dira. Eta ez dakit noizbait levitazio trenak ikusi dituzuen, hauek erabiltzen dira batez ere Asian, Txinan, Japonen eta South Korean, erabiltzen dituzte ja. Trenek egiten dutena da magnetikoki levitazioa, marruskadura ekiditzeko, eta berriro, eremu magnetiko hauek kontrolatzeko eta oso handia direnez, erabiltzen dira korronte oso altuko ariak, eta berriro, galerak ekiditzeko supereroaleak erabiltzen dituzte, kasu hauetan bai. Hau dira, agian, gizartean ja sartuta dauzen 3 aplikazio. Gero, pilo bat aplikazio ikerketaren munduan, instalazio handi hauetan, ez dakite duela pare bat urte edo urte bete igual, ez dira 2 urte pasa igual, fusioaren kontu hau energia lortzeko ez dakit zer agertu zen berrietan, eta fusioaren prozesuan plasma erabiltzen da, eta plasma gu kontrolatu behar da, ezin da plasma ez dakit zure irira joan edo zure instalazioetan aske egon, eta nola kontrolatzen da, nola jartzen da leku berean, berriro oso eremu magnetiko altuekin eta eremu magnetiko altuak erabiltzeko supereroaleak. Partikula azeleragailuetan, CERN eta halakoetan, partikula hauek azeleratzeko supereroaleak erabiltzen dira. Eta, last but not least, konputazio kuantikoan, ez dakit entzun duzuen Donostian IBM-ek eraikiko duela edo eraikitzen ari dela ja ordenagailu kuantiko bat, eta ordenagailu konputazio kuantikoa plataforma ezberdinak daude, horietako bat
supereroale Qubit plataforma da, eta hori da Donostian IBMek erabiltzen, eraikiko duena. Eta, hori, supereroaleak bezalako material kuantikoek, ziurrenik, eta beste material kuantikoek, poliki-poliki gure mundua aldatuko dute. Eta etorkizun horretarantz doaz. Eta honekin bukatuko dut. Esan bezala, esan daiteke aro kuantikoaren atarian gaudela. Zergatik, material kuantikoen ezaugarri berezi hauetan oinarrituz, teknologia berri askotarako aukera dagoelako. Eta zein da muga bakarra, gure sormena. Orain egin behar duguna da, propietate bitxi guzti hauek kombinatu. Ikusteko zer ateratzen den. Eta beste barik, mila esker zuen arretagatik eta galderarik baduzue.